Berazuko instalakuntzak erabat berritu, erabilera publiko izatera iritsi eta Usabal kiroldegiarekin osatuko dira. Horrela, bertako bazkideak Berazuko instalakuntzak bazkide txartelarekin erabili ahal izango dituzte. Berazubiren eraberritzeak 5 urte inguruko iraupena izango du, eta honen itxura erabat aldatuko da. Denok dakigun, tabarron gauden guztiok dakigun bezala, prozesu luze, nekagarrian momentu batzutan. Baina, denok eta jendeak komentatzen nahi dan bezala oso itxaro bentsua izan den prozesu bat amaitzargoaz. Eta, besterik gabe, Tolosa Klub de Futbolen aldetik beti nahi izan dugu, instalakuntzak kontzeptualki, askeneko urte askotan, oso irikiak eta herrikoiak izatian egenun, eta prozesu hortan, berritze fase hau eta amaitzear eta berriro asteagoa zen beste fase batean, hori lortzeragoaz. Nik bi idei. Bat, Iñakik aipatu den bezala nahi ere gertatu zait, jendearekin topo egin dudanean, bai hemen edo Berazubin edo Berazubitik kanpo, jendea, beraien poza edo adierazin diatela, ez da? Aspalditik datorren gai bada, borondate bada, eta borondate horri forma ematea, pixkanaka, orain lortu dugu agian ja borobiltzea, ez? Nik eskertu behar daukat parte hartu duten guztion eskuzabaltasuna. Eta eskuzabaltasuna diodanean konplejoa izan dalako, aspalditik zetorrelako gaia. Eta ez da gu hemen maikide geanak edo ardura bakarra, baizik eta guk ere bagen itxula. Nolabaiteko ardura batzuk eta nolabaiteko baldintza batzuk. Izan zitekeen testamentu bat, izan zitekeen errealitate bat, edo izan zitekeen egoera ekonomiko bat esate baterako, ez? Horregatik diodanean eskuzabaltasunez hiru partek eduki dugu garbi zein izan martzuen helburua, eta Tolosa nahi dagokit adieraztea zertan Tolosako herria ateratzen da hobez edo hobetzen. Alde batetik Tolosa Klub de Futbolek eukiduko dulako eraikuntzen inguruan eta bide bat irikita eta bereien kezka nagusia izango delaka 100 ditun kirolari hoien inguruan eta kirolarien inguruan kezka nagusi bat izango du. Eta beste gai bat irabazten ateratzen gana irikite degula herri osora. Alde batetik, esan dugu Tolosa Klub de Futbolek 100 person ditula hemen, baina beste alde batetik Tolosako herriak izango du baita ere eskuak edo nolait azpiegitura hau guztiz irikita. Muñoa Fundazioaren aldetik, lehendakaria nahi zenez, nire poza ere azaldu eta junta osoarena, Muñoa Fundazioa herritarren zerbitzurako sortu zen, herritar jakin batzuen zerbitzurako, baina hau ere aspaldidanik lurralde hau herriaren zerbitzura jarri da, batez ere kirolari begira, eta aurrerantzean ere zerbitzu hori eman dezan, gaur egingo dugun sinadura honek bidea emango du. Alderdi hortatik nik uste pozgarria dela, Muñoa Fundazioak ere herriari zerbitzu hori eskaini ahal izatea, eta horrela denon artean gure herriak behar duena eta zor duena nolabait eskuratu ahal izatea. Armailak goitik bera berrituko dira, eta aldagelak hauen azpian jarriko dituzte. Igerilekoak kendu eta armailetatik ibaira doan gunean, estalitako padelerako 2 pista, erabileran hitzetako kantxa eta gimnasioa kokatuko dira. Guztionen bestaldean dauden harrizko armailak bota eta estalitako atletismorako pista bat egingo dute, 3 kale izango dituena. Iskin batean saltoak egiteko gunea egongo litzateke, altura eta luzerakoak besteak beste, eta beste aldean kirolarientzat soinketa gela. Esan, negoziaketa hauek Muñoa Fundazioa, Tolosako Futbol Elkartea eta Tolosako Udalaren artean eraman dituztela aurrera.